aurtengo udan, Meryl Streepi egin zioten elkarrizketa bat irakurri nuen prentsan. Donostiako zinemaldira etorrita zegoen eta galdera bat egin zioten prentsakoek. Zein da egin geniezazukeen galderarik onena eta zein erantzuna? Merylek hauxe bota zuen bi bider pentsatu gabe. Balio aldu fikzioak gaur egun? Horixe zen axolazion galdera. Eta erantzuna hauxe zen. Benetako gauzak kontatzen baditu, bai. Aurtengo irailaren 12an, David Foster Wallace idazleak bere buruaz beste egin zuen. Emazteak aurkitu zuen biharamunean. 57 urte baino zituen. Foster Wallace, The Infinite Jest liburuak egin zuen famatu mundu zabalean, 1000 orrialdetik gorako liburuak. Etorkizunaz ari da novelan Foster Wallace. Urtei, orain arte bezala zenbakiak jarri beharrean, 2008 izate baterako, babesleen izena jarriko zaien etorkizunaz. Dipent, helduentzako barruko arroparen urtea.